Maite Franco ipuin kontalariak aurkezten du. Hoxeni naiz. Zer ote dugu gaurkoan? Berriz ere asmakizun bat botako dugu. Ea asmatzen duzuen. Ez da hain erraza, gaur pixka bat gehiago pentsatu beharko duzue. Baina denbora asko duzuenez, ea ba, botako dut. Gazte eta zahar, neska eta mutil, aberats zein pobre, itxusi eta polita, itxusi eta polita, itxusi zein polita, guztiei egiten diet bizita. Norote da? Norote da denoi bizita egiten diguna, bizita egingo diguna, bizitzan behin. Eta izango dena, gure azkeneko bizita, ze zaila, zoazte galdetzera, ez duzu berehalakoan asmatuko ez. Gai potoloa dugu gaur. Zer, zuk asmatu zuia? Zuk ere bai? Horixe, eriotza, guau. Ez badakizu ere, eriotza, aspaldi, eta batez ere ipuinetan, beti agertzen zen, sega eskuan, eta burua estalita, bai, beltzez estalita. Eta batzuetan, hola kapa beltz batekin bezala. Eta personaia hori azaltzen zenean, suposatzen zen hori ikusi ezkero, baina, hiltzeko momentua, iristen zitzaiola protagonistari, bai? Eta hori da, gaur kontatuko duguna, lasai aita, lasai ama, umeek ez dute amesga historik izango oso ipuin polita eta interesgarria delako. Eta hauxe du, izenburua! Tzan. Izeba miseria. Tzan. Beraz, eskuak aurrean eta, jabadakizuen nola den, kukua, ipuina, hasiko da. Begiak, erne, belarriak, tente, min gainatera, eta zuloan gorde. Ni kontari, zuek entzule. Neska mutilok bazen behin, emakume xar bat, denek izeba miseria deitzen ziotena. Batzuk ezpadakizue azalduko dizuet. Miseria hitzak esan nahi du pobrezia. Dirurik ez daukan pertsona bat, miseria gorria bizi da, miserian bizi da. Eta emakume honek hain gutxi zeukan, etxe txiki bat ere berogailurik eta zergabe tximinia txiki batekin, ogia jaten zuen egunero, barazkiak inguruan, bazuelako baratza txiki bat. Eta hori bai, bazituen beste bi gauza oso garrantzitsu. Bata, txakur bat, gose izena zuena. Beti gosetuta zegoelako, beti janari eske. Badakizuen nolakoak diren txakurrak, ez daukate mugarik. Eta beste gauza bat, bazuen zuhaitz bat. Udare ondoa, udareak ematen zizkiona. Eta gure izeba miseria, pozik zegoen, udare horiek jan eta jan, behintzat hori bazuen. Baina eguna joan eguna etorri, izeba konturatu zen, udare ondo hartan gerota, udare gutxiago zeudela, eta zelatan bijilatzen jarri zen. Herriko neska muteiak ziren, udareak lapurtzen zizkiotenak. Jakina, izeba miseria oso zaharra zen, saiatzen zen neska mutiloien atzetik joaten harrapatzeko, baina beti ihes egiten zioten. Bueno, gauzak horrela, egun batean, han bere zopa jaten hasi behartzuela, norbaitek deitu zion atean. Hain berandu zen, euria barra zarra ari zuen, haizeare bazebilen, eta izeba miseriak pentsatu zuen bidean galdutako bateon bat izango da. Atea irekiko diot. Behintzat aterpea izan dezan. Atea ireki, zan asaldu zitzaion neska bat hile guztiak, busti, eta arropa ere mela, blai, edo bla, gure herrian, ondarribian esaten dugun bezala. Pasa barrura, afalduta zaude, hori badut zopa. Eskerrik asko, afaltzen eman zion, arropa lehorrak utzi zizkion,
Oean ere elkarrekin utzi zion, elkarrekin lo egiten, eta biharamunean, neska horrek badakizu ez esan zion. Esan zion. Izeba miseria oso jator ibili zara nerekin, eta horregatik nire sekretu bat kontatuko dizut. Ni benetan maitagarri bat naiz. Eta botereak ditut. Gertatzen dena bustitzen naizenean boterea galdu egiten ditut. Baina oan ja lehor nago. Eskatu nahi duzuna. Ze gustatuko litzaizuke edukitzea. Diru pixka bat, etxea handiago bat, txakurra handiago bat. Bueno, txakurra ondo dago. Esan, zer da nahi duzuna? Zeba miseriak pentsatu, eta ez asmatu zer eskatu zion. Eskatu zion, handik aurrera, udare ondoa ikutzen zutenak, gelditzeko, hantxe itxatxita pega egina. Izeba miseria atera alizateko eta bere makilarekin xasta ipurdian emateko. Eta hori bai, gero, izebak nahi zuenean, hitz magiko batzuk erabiliz, jende horrek aldegin alizatea. Maitagarriari ongi iruditu zitzaion. Eta esan zion, ondo da, hitz magikoak honako hauek izango dira. Askatu, lau behi eta bikatu. Askatu, lau behi eta bikatu. Ikasiko ditut. Eta hantxe, maitagarriak aldegin, izeba miseria hor gau partian berriz ere lo zegoela, erdiko neska mutilak tiki, anazaldu ziren udareak lapurtzera eta sua izaikutu zutenea. Itxotxita geratu ziren. Txakurrak entzun ziren, protestaka. Esnatu, izeba miseria. Izeba miseria lasai altxatu zen. Txaketa jantzi eta bere makilarekin azaldu. Orain nork egingo du parren, eskamutilok, eta xasta mantzien. Ez diazue berriz ere lapurtuko, eta hor geratuko zarete gau guztia pasako duzue, hor pegatuta, itxatxita. Nik hitz magikoak esan arte. Izebak, gau guztia pasazuen lotan biharramunean, antzeuden eskamutil gizajoak. Mesedez, izeba miseria, ez dugu berriz lapurtuko, esan hitz magiko hoiek. Eta antxe bota zituen ja. Ta nola ziren, gogoratzen duzue? Askatu, lau behi eta bi katu. Tan eskamutilek ies. Izeba miseria, zoriontsu, pozik, berriz ere udareak zituen, gainera nahi adina jantzitzakeen, baina gau batean beste bisita bat izan zuen. Gazte eta zar, neska eta mutil, aberats eta pobre, itxusi eta polita, guztiei egiten diguna bisita. Norote dator? Ireki zion? Bai, ireki egin zion. Dan azaldu zitzaion, erio. Erio da eriotza, lehen esan duguna, baina segarekin, beltzez jantzita, aurpegiare estalita. Eta esan zion, izeba miseria, iritsi zaizu ordua, oso zaharra zara, 95 urte dituzu emakumea. Baina osasuntsu nago, benetan, zuk usteia hiltzeko ordua iritsi zaidala? Bai, izeba miseria, zatoz nerekin. Ondo da, zurekin joango naiz, baina bidea luzea izango da noski. Bai, pixka bat ibili beharra dago, beste munduraino joan behar dugu, hori ez dago ondoko auzoan. Bale, ondo da, bidea oso luzea izango denez. Mesedez, hartu ezazu udare pare bat, udare ondotik, eta horrela, gozetzen bagara bidean jango ditugu, goxo-goxoak dira, gustatuko zaizkizu. Ondo da, hori besterik ez bada. Han hurbildu zen erio, ikutu zuen udare ondoa eta pega gina geratu zen. Hor geratu zara, nik nahi dudan arte. Enaiz berehalakoan hilko ez, aspertzen naizenean bizitzaz. Orduan txabixatuko dizut. Baina mesedez, izeba miseria, ez nazazu hemen utzi! Lo. Eta izeba miseriak aurrera egin zuen bere bizitzarekin, baina neska mutilok
mundu osoan arazo potolo bat hasi zen sortzen. Lehenengo arazoa, jendea etzen hiltzen, zeren erio hor zegoen zuaitzari pegatua, eta ezin zituen hilzorian zeudenak beste mundura eraman. Eta mundua jendez betetzen eta betetzen hasi zen, zen gero eta ume gehiago jaiotzen ziren, normala den bezala, baina inoretzen hiltzen. Beraz, gero eta gehiago eta ezin kabituta bizi ziren hango guztiak. Gainera, janaria ere bukatzen ari zen, etzen iristen beste jenderentzat. Gainera, batzuk oso gaixorik zeuden, eta baten bat, desiatzen, mesedez, noiz eramango nau eriok berarekin. Nik ja gaixotasun hauekin ezin dut bizi. Eta noski, adibidez, haragia ezin zuten jan, ze animaliak ere ez ziren hiltzen. Arazoa gero eta handiagoa zen. Han hasi ziren eriotzaren zai eta hiltzorian zeuden asko, erioren bila. Erio, non zaude, erio! Ta aurkitu zuten, zuaitzari pegatuta, eta danak erio ikutu, eta danak taula. Hilera bat osatu zuten guztiek pegatuta. Izeba miseria mesedez, esan hitz magikoak. Izeba miseria konturatu zen. Arazo potolo-potoloa zela, ireki zuen, etxeko atean, eta esan zuen, ondo da, hitz magikoak esango ditut. Baina erio, ni ez nauzu eramango, 3 aldiz, deitzen ez dizudan bitartean. Ados, erio? Ados, baina askan azazo mendik. Eta hitz magikoak bota zituen, nola ziren? Askatu, 4 behin eta 2 katu. Eta danak askatu ziren, eta eriok eraman zituen, hiltzorian zeuden, hiltzeko puntuan zeuden guztiak. Baina izeba eta txakurra ez zituen eraman ze, izebak hori esan zion, ez bera txakurra. Tan geratu ziren izeba miseria eta gose txakurra. Eta badirudi izeba miseriak oraindik ez diola eri hori deitu, eta horregatik omen daude bizitzan oraindik miseria eta gosea, eta egongo omen dira. Izeba miseriak eri hori 3 aldiz deitu arte. Eta hau alabazan, ala espazan, sar dadila kalabazan. Eta atera dadila, zure etxeko lekurik kutxunean. Eta gustatu bazaizu, hola segintzazuk. Eta katu, ipuina eginda, buka.